Arratsaldeon, arratsalde aizetsu honetan hemen Txiletik Atakamako desertua horratzean eta itsasoa hemen ikusten duzue paraje zoragarri batean dago. Eta zertarako amama antzezlanari buruz hitz egiteko. Amama antzezlana ez dakit, niretzat kariño handia diodan antzezlan bada. Batetik duela urtebete amama izan naizelako eta horrek asko mugitu dit, mugitzen dizu zertaz hitz egin nahi duzun eta zer kontatu nahi duzun. Eta gainera, bigarrena da, beste gauza bat oso garrantzitsua. Eta da, aurkitu dut antzerki talde bat, oso gogoko dudana. Asko gustatzen nola lan egiten duten Eidabe antzerki taldea, ze konpromiso daukaten historiekiko, ez dute bakarri denbora pasa nahi, ze amama ez da denbora pasatzeko gauza bat. Da, ondo pasatzeko, baina era berean gauza asko partekatzeko. Ze hori da helburua, ez? Helburua azken batean da, neurri batean, askotan ez dakigu, zein dan gure ingurua edo biltzen gaituen hori, ez? Aztu egiten zaigu edo ez degera jabetzen. Bueno, horri buruz, pixka bat, esnatu nahi du. Pilin, tilin, bai. Ze, nola izena du gure amamak? Eta gure amamaren amamak, nola izena zuen? Eta nungoa zen? Eta ze lanbide egiten zuen? Zertzen arrantzalea? Ala, irakurtzea gustatzen zitzaion? Ez dakizue? Amama antzezlana ikusi behar duzue. Bertan, gauza guzti horiek azalduko dira, ez? Jakin nahi hori piztuko da, era berean konturatuko gara ze garrantzitsuak diren amonak, ze garrantzitsuak diren kate horiek eraikitzea, ez? Kateak, azkenan lotura horiek eta ezagutza hori. Ezagutza horren bitartez partekatzen da jakintza asko. Eta askotan, jakin mina ez dugulako pizten, gauza asko galdu egiten dira. Nola da posible? Marrazki bizidunen izenak badakizkigu, eta ez dakigu gure amamaren izena. Esedez. Bueno, horrelako kontuak piztuko ditu. Eta baita ere egongo dira jolasak, egongo dira lagun arteko desenkontruak, eta era berean amama batekin zenbat gauza egin ditezken, ez bakarrik meriendatu, beste 1000 gauza egin ditezken amamekin. Eta hori da antzezlanean egin nahi duguna. Eta asmatuko ditugu festa berriak, esate baterako zenbat hilabete dituzue, kalkulatu duzue, ez? Zatozte amamara, ikusiko duzue. Eta era berean, kantak egongo dira, dantzatu egingo dugu, eta batez ere, ondo pasatuko dugu eta handik aterako gera, bai amama, bai gurasoak eta bai zuek, zerbait gehiago ikasteko eta jakiteko gogoz. Eta orduan etxera joan eta hasiko zarete galdetzen amamari eta osabari eta amari eta galderak egiten hasi. Eta hori da antzezlan honek piztu nahi duena. Besarka da handi bat eta orain erakutsiko dizuen desertua bere ederrean. Ikusten? Hondartza eta anatzean Atakama desertua. Muxua handi bat eta amama guztiei eta zuoi. Agur?